Partidu gogorra ez, esan genuen partidu oso gogorra izango zala, eta bain gixen gertatuko zala, partidu oso gogorra izango zala, beraiek euren aukerakin kukurikin, da, bueno, nik uste hori ez, partido ritmo oso altuko partidu bat, jaki eule aurrin baloi lapurtzen, jaki eule atzin gure area hori, gure porteri hori ondo defenditzen, eta hortik aurrera, baloi lapurta gero aurrera jokatzen ez, lehenko pase hori aurrera moten, eta gaur azarta hori hau, eta hori haitxipa aukera desente hori hauz, eta azken lego zartuz. Bai, taldi prest dago, ez, ritmo hauetan jokatzeko, hortako entrenatu egunero, eta ikusten gabiz hori, ez, bigarren mailako ritmo hau dela, gaur bigarren mailako ritmo altueneko aurkarixen kontra hau eta lortu jau, ritmo hori berdintzi ez, da nik uste hori oso garrantzitsu dela. Zagen denez, jokalarixek eraontako estimuluk, eraontako kontestuko gitxi oso garrantzitsua gutzeko, eta bueno, hobetzen jarraitzeko beste pausatxo bat. Bueno, hemos sufrido mucho como equipo, hemos defendido bien y luego en las contras hemos intentado meter los que hemos tenido. Sí, sí, eso es verdad, que hemos luchado, hemos dado todo hasta el final y nos han salido las cosas y hemos metido 4 goles. Bueno, he intentado estar ahí siempre, ¿sabes? Y luego los que he tenido y he metido. Sí, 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 me ha salido bien. Bueno, baina aurreko partioa bezala eta bazakigun partio oso komplikau bat ziala bisak eta bueno, mentalizotatea horrekin lehenengo zati nahiko pareko izan da eta gol azkarrak izan dira lehenengo minututan bai bi ekipoen aldeko falloakin eta bueno, bigarren zati zeia pixkate eurak hartugue partiduan baloi gehiago, posizio gehiago, baina bueno, gu atzean defenditzen sendo gea eta kontraerosotan ikusi da bai azken bi partiotan eta bueno, bestela ere nahiko efektiboak gala da eroso sentitzen gala eta hola esatea partidua, aguantatzen eta no batean.